Kaixo, Alain Sancho naiz, saxofrikia! Eta aste honetan, hitz egingo afinazioari buruz. Pasaren egunean, Euskadiko ikasleen jazz orkestrarekin entsaio bat izan genuen, eta bapatean batek zelan demontreiten dut irudun maior bat afinatzeko. Tranquil. Egia esateko, ez da horren erraza, ze zuk afinatzen badoso, justo afinadorarekin eta erdian usten badoso, afinatzera joden zara eta desafinatuta dago. Eta zergatik? Errua harmonikoena da. Harmonikoak! Oso ondo, eta harmonikoak zer dira? Harmonikoak azaltzeko, lehenengo gauza, Fourieren teorema azaldoko dugu. Aizu Alain, baina Fourier ez da Heraklio Fournier. Bai, egia da, ez da Heraklio Fournier. Ez Fourier, Joseph Fourier izan zen. Eta honek esan zuen edozein soinu, hainbat zenusoidaletan beraz. Hainbat uinetan deskonposatu daitekela. Oso ondo, eta horrek ze esan nahi du. Beno, nik saxoa hartzen badut, jotzerakoan, ez da soinu bakar bat entzuten, baizik eta pila bat soinu, eta horiek beti proportzio batean entzuten dira. Eta proportzio horri esker, soinu batzuk, konsonante edo disonante entzuten ditugu. Orain esperimentu bat egingo dugu. Ikusiko duzu ezelan saxoa hartzen dudan, eta segun zela puntza egiten dudan, soinu batzuk edo beste batzuk agertzen diren. Esperimentu hau, si bemolarekin joko dut, eta si bemol posizioa jarrita, beko si bemola, notarik grabena, lehenengo agertuko diren notak izango dira si bemol, zortziduna, fa, bosduna, si bemol, re, fa, la bemol, dominante zazpidun akorde bat. Entzun. Eta handik aurrera sortzen den eskala akustikoa deitzen zaio, badela si bemol, do, re, mi natural, fa, sol, la bemol desafinatua, eta si bemol. Honi eskala akustikoa deitu diote, edo overtone scale. Harmoniko horien energia grafiko batean irudikatuz gero, grafiko horri espektrograma deitzen zaio. Eta espektrogramaren forma instrumentuaren Soinu! ematen du. Izan ere, saxoan lehenengo eta bigarren harmonikoak oso handiak dira edo energia asko daukate, amplitude handia daukate, eta hirugarrena pixka gutxiago eta handik aurrera oso gutxi. Horrezegatik saxoan lehenengo eta bigarren harmonikoan jotzen dugu, batez ere, zerretik do sostenido arte, lehenengo erregistro daukagu, lehenengo harmonikoarekin, gero berriz ere, retik do sostenido arte, digitazioak errepikatzen dira, eta handik aurrera, fa sostenidotik gora, sobreagudoak dauzkagu, hirugarren harmonikotik aurrera. Sobreagudoak, segatik dira sobreagudoak? Bigarren harmonikoa maitzen zaigulako, eta handik aurrera hirugarren harmonikoa hartu behar dugulako. Antzinean, metal instrumentuek bakarrik harmonikoekin jotzen zuten, ez zeukaten pistoirik ez balbularik. Horrezegatik horrelako melodiak jotzen zituzten. Harmonikoen kontuagatik, interbalo batzuk kontsonante eta beste batzuk disonante entzuten ditugu. Izan ere, badago Tyndall deituriko fisiko bat izan zuela, interbaloak oso simpleak badira, orduan kontsonanteago entzungo ditugu. Eta bere frekuentzien arteko aldea oso urruna bada, orduan disonanteago entzungo ditugu. Harmonikoak frekuentzia bat dauka, eta frekuentzia hori bikoizten dugunean, bere sortziduna sortzen da, badela interbalorik kontsonanteena. Egiten badugu hiru biren sortzen da, bostuna. Bostuna izango litzateke urrengoko interbalorik kontsonanteena. Bost laurden hirudun maiorra. Eta horrelase sortzen dira lehen entzun ditugun interbalo guztiak.
fijatu bazarete, lehenengoko intervalo hoiek sortzen dute akorde perfecto mayor bat. Honetaz pitagorikoak konturatu ziren. Soka bat hartzen badozu, gitarraren mia, erditik zatitzen badut, zer lotuko dut? Beste mi bat, baina sortzudun batera. Haue badira 64 zentimetro, eta justo 32tik soka zatitzen badut, sortzidun bat. Eta soka honi eren bat kentzen badiot, 5 duna lortuko dugu. Hementxe, pila bat. Baina afinazioarekin arazo bat sortzen zaigu. Dotik hasiko banintz, 5 dunak aurrera, berriz ere dor arte helduko nintzateke. Irubiren, 12 aldiz, edo bi berriz ere bikoizten badut, gelditzen den intervaloa, ez da berdina, baizik eta alde bat dago, eta horri koma deitzen zaio. Izan ere, berdin gertatzen zaigu, irudun maiorraekin. Gaur egun, instrumento guztiak, temperamentu berdinarekin afinatzen dira. Hauxe da, sortziduna 12 zatitan banatu zen, eta horrelaxe, intervalo guztiak desafinatuta daude. Ze ez doaz benetako intervaloekin, intervalo justuekin, harmonikoekin. Danak pixka bat desafinatuta daude. Beraz, piano guztiak desafinatuta daude. Sortzidun bat, 12 zatitan zatitzeko erroak erabiltzen dira. Esan dugun bezala, frekuentzia baten sortziduna, frekuentzia hori bikoiztea izango litzateke. Beraz, bider bi. Baina, sortzidun hori zatitzeko errokarratua izango litzateke sortzidun hori bitan zatitzea. Beraz, tritonoa. Frekuentzia hori 3tan zatitzea izango litzateke erro kubikoa. Orduan, 12 semitono lortzeko, 12 erro egin beharko genuke. Lehenengoz gure kontua ateratzeko, sortziduna 12 zatitan zatituko genuke. Hauxe da, 12 erro, bi. Eta gero, bider lau egingo genuke, baina ez dugu biderkatzen lau zati hoiek lortzeko, baizik eta ber lau egin beharko genuke, lortzeko irudun maior bat, ze irudun maior batek badauzka lau semitono. Horrelaxe, ikusiko genuke, lortzen dugun frekuentzia badela, frekuentzia bider 1,25 Baina, lehen ikusi dugun bezala, harmonikoetan fijatzen bagara, frekuentziaren aldea irudun maior batean izango litzateke 5 laurden. 5 laurden bada 1,25. Beraz, haien arteko ezberdintasuna, noski entzuten dela, eta gure esperimentua egiteko, ia alde hori entzuten den ala ez, afinadorea hartuko dugu. Segatik, ze afinadoretan, agertzen da markatxo bat zeroaren ondoan, hori bada irudun maiorrak afinatzeko. Ze irudun maiorrak pixka bat bajuago afinatu behar dira. Eta irudun minorrak pixka bat altuago afinatu behar dira, perfecto ateratzeko. Ia, eta honekin bukatuko dugu. Eta zein da bideo honen ondorioa? Oso argi. Irudun maior bat baldin badakagu, orduan pixka jeitsi beharko dugu. Irudun minorra baldin badakagu, pixka bat igo. Justuak diren intervalo guztiak, justuak utzi. Orduan, harmonia ikasi behar dugu? Noski, ze beti jakin behar dugu. Ia, akorde baten, fundamentala, iruduna, 5 duna, 7 duna, jotzen dugun. Horrelaxe, afinazioa ere aldatzeko. Agur eta hurrengo entzaior arte!